Ni Naiara Blanco Iraola naiz, Anoetako Herri Ikastolatik nator, eta LH-ko laguntza irakasle eta aholkularia naiz. Bueno, aniztasuna nik ulertzen dela norbera dan bezala izanik, desberdina izatea, eta bueno, hori balio bat bezala ulertuta, bizitzan ikasteko eta hobetzeko aukera ematen duna. Balio aberats bat bezala eta eskatuko lukena denon artean errespetuz elkar bizitzea eta bazterketa saihestuz. Aniztasunakin topo egin dezake zaurgarritasunan kontzeptuakin. Orduan, zaurgarritasuna nik ulertuko nuke desabantaila egoeran daon norbait, eremu desberdinetan izan daiteke ekonomikoa, izan daiteke funtzionalean, izan daiteke afektibo-sexualean edo kulturalean, eta hor, behar desberdina sortuko liake eta horren aurren ekitatean kontzeptuakin erantzun beharko litzakela iruditzen zait. Batzutan berdintasunakin hasten deu, baina ekitateak eskatuko luke norbeak behar duen hori ematea. Norbeai behar duen hori ematea. Badia urte batzuk gure ikastolan konfiantzaren pedagogian markoan barrun lanen hasi ginala. Eta marko honen barrun ikaslea guk ulertze dugu pertsona bezala, jaiotzatik bere gaitasun, bere zailtasun, bere behar, bere guztiakin datorrena. Eta orduan ikastolan bere heltze eta garatze prozesu hortan lagundu nahi dio testuinguru seguru bat eskainiz. Bestalde, orain eraldaketa fase bete-betean gaude eta ikasturte honetan LH Irun eta DBH baten martxan jarri dituen abi proiektua dagokionez, aurrena definitu dugu pertsona eredua bere bereizgarri eta ezaugarrikin, eta bereizgarri horietako bat da barne sendotasuna. Ikasleak barne sendotasuna izatea. Eta hori ulertze dugu, bere heldutasun afektiboa izango duena, konfiantza izango duena bere buruarengan, barne askatasun hori izango duena. Behin pertsona eredua definituta, bere bereizgarri eta ezaugarrikin, ikastolan ikaskuntza esperientzia mota deitzen dion, hien bezala deitzen dion esperientziak diseinatzen eta garatzen aigea, batez ere, 2 urtetatik ikastolan sartzen denetik ikaslea DBH-en 16 urtekin ateratzen den bitarten, eskaini nahi dizkion esperientzia horiek irtera profil horri behida izango dialako. Orduan, barne sendotasunakin bete-betean jotzen duten hien batzuk, aipatuko izkizuet jarraian, eta bat izango litzake GPS deitzen diona, eta hauek garapen pertsonaleko saioak izango liake. Bertan, autoezagutza saioak izaten dira, arreta osoa lantzeko saioak, emozioen kudeaketan ere aitzen geha saio horietan, eta barne sendotasunakin lotuta. Beste hien bat aipatzekotan, bidean deitzen diona izango litzake eta hau izango litzake tutoretza pertsonalizatua deitu izan diona. Bertan, ikasleak tutoreakin bakarkako bilerak izaten ditu, bere garapen osoan jarraipena egin ahal izateko. Hor, ikaslea beha nola ikusten den personalki, emozionalki, harremanetan, bere buruan nola ikusten duen ikusteko aukera izaten du, eta hortik aurrera behi da ze pauso jarraituko dituen adosteko, hobetzeko proposamen batzuk iteko eta konpromiso batzuk hartu eta horien jarraipena iteko aukera izaten du. Hortaz gain, proiak ere lantzen ditugu eta proiak izango liake disiplina desberdineko proiektuak. Bertan, ikasleak jartzen ditugu lanen momentu batzutan bakarka, beste batzutan binaka, talde txikitan ebai, eta bereziki kooperatiboki, bakoitzak bere ardurakin, bere helburuekin,
eta elkarlanen lanen. Orduan, proietan lanen modu desberdinetan jartzeaz gain, aukera izaten dute bakoitzak, ikasle bakoitzak, jarduera batzuk mailaketa desberdinean eskaintzen zaizkio, orduan beak aukeratu dezake ze mailako ibilbidea jarraitu nahi duen edo jarraitu behar duen. Orduan hor ere, behai erabaki batzuk hartzea tokatzen zaio, bere ibilbidean jabe izan dadin. IMS aparte, badeu beste puntu bat, barne sendotasunakin guk asko lotzen deuna, ebaluazio hezigarria izango litzakena. Orduan, ebaluazio hezigarri hortan, orain arte, irakaslea izan da bereziki ikaslea ebaluatu duna, agente importantena, baina, oraingo ABI proiektu honetan, indarra jarri deu bereziki autoebaluazioan, hau da ikasle bakoitzak bere burua ebaluatzeko jardueratan, eta horrekin batea koebaluazioan ebai. Hau ulertuta ikasleak elkarri ebaluatzeko modua bezala. Orduan, ikaskuntza baloratuko litzake, ebaluatuko litzake ikuspuntu desberdinetatik. Irakaslea beak, ikasleak bere burua eta beste ikaskideen ebaluazioa ere jasoko luke. Eta baita ere aipatzekotan, ABI proiektuan, orain arte naiz eta izan du deun ikasleak guraso bileretan parte hartzea, modu puntualetan, ABI proiektuan indarra jarri deu ikasle bakoitzak bere guraso eta tutoreakin bileran gidaritza hartze hortan. Orduan beak azalduko du, ebaluazioan zehar, zertan atxudan, zertan ikusi dan, ahulguneak nun izan ditun, indarguneak nun, ze aurreapen eman ditun, eta hortako ze pauso jarraitu ditun, hobekuntzak nun planteatu ditun, eta ze konpromiso hartu ditun aurrea behi da. Gu gatazkak bizitzako parte bezala ulertzen ditu, ikuste deu dela bizitzan aurrera egiteko aukera bat bezala, bizitzan hobetzeko, eta gatazkak kudeatzen ditugu Nerea Mendizabalen eskutik jasotako formazioa segita komunikazio ezbortitzaren ikuspegitik. Orduan, gatazka baten inplikatutako sentimenduak, emozioak eta haien beharrak hartzen ditugu kontutan, pixka bat hausnarketara bideratzeko eta batak bestean ikuspuntua ulertzea iristeko edo. Orduan, gatazka baten aurren, hausnarketaz gain, noizbait neurri zuzentzaileak edo jarri behar badia, gure asmoa izaten da neurri horiek eraikitzaileak izan daitezela. Ze, hor neurri horiekin, batzuk trebetasun soziala garatu behar dituzten bezala, aniztasuna kontuan hartzen badeu, batzuk matematika da ikasi beharko dutena, beste batzuk hizkuntzak, eta beste batzuk harremanetarako trebezi sozial horiek. Orduan, gatazkan kudeaketak, komunikazio ezbortitzan ikuspegitik, pixka bat elkarru ulertzeko aukera ematen digu, bakoitzak izan ditun jokabide horien atzen, ulertzen deulako, hor behar batzuk daudela asetu beharrekoak, eta horiei erantzun bat emateko aukera bat bezala ikusten dugu gatazka. Gu gatazkekin batea, baditugu beste saio batzuk, prebentzio saioak deitzen diogunak, Pako Kaskonen aholkularitzapean martxan jartzen hasi ginenak. Eta prebentzio saio hauetan batez ere lantzen deuna da elkar ezautzea, talde giro edo talde kohesion bat lortzea, komunikazio asertiboa, konfiantza giro bat, eta orduan dinamika desberdinak bideratzen ditugu urte garai desberdinean guzti hau lortzera. Orduan, ikasturtean zehar, ikasturtea hasten deu lehenengo egunak prebentzioari dedikatuta, dinamika desberdinak eginez, eta gero oporrosteko tartetxo bat ere hartzen dugu prebentzio saioak egitea. Gabon osteko goiz hori dedikatze dugu hortara, inauteri ondorengo lehenengo arratsalde hori ere hortarako aprobetxatzen dugu, eta aste santu ondorengo goiza ere holako dinamikak egiteko aprobetxatzen dugu.